Kaixo denoi, gaurkoan hemen Osirondo azokan, ezkatzean juntatu gea Andoitz Igartza eta ni. Eta, bueno, Andoitz, zukaldean etxean zenbat ordu? Ba, etxean ezain beste, ez ja lanian nahiko itxen dut, eta gero etxean, ordu bete, esango nuke? Bueno, ez da marka txarra, ordu bete. Bai, hortxe biliko naiz. Andoitz Igartza, Bergarako Igartza Arategiko zukaldaria eta Arakina. Arakina da, baita ere, hori da, danetik pixkat, eta hor sartzitun ordu guztikin, bueno, barkauta zare ordu bete sartzekin bakarrik. Eskerrik asko. Bueno, gaurkoan, Andoitzek bere arategitikan, barruko gauzatxoak ekarri dizkigu, ezta? Gibela prestatuko dugu, eta gibel errez eta berezi hau prestatzeko, honakoak izango dira osagaiak. Gibela, tipula, barrengorriak, arrautza, gurina, ogi arraiatua, irina, tomate saltxa, kazta freskoa, ziape saltxa, kazta, oliba olioa eta piper beltza. Bueno, Andoitz, gaurkoan hemen, elikaenea atzean daukagula, bertako produktuk eta zure arategiko produktu fresko, hori da. Egunekua. Ala behar do, ez da? Gibelarekin nik beti daukat kontutxo hori. Nahiko nuke geixeo jan, baina gero konfiantza hori faltatzen zen batzutan, ez? Arategira juten geha, lehen garai batean arategiak zian, hori ez, betiko pertsonai hori, konfiantza hori ematen zizuna. Gaur egun pixkat aldatu india arategiak, zuena ere aldatu da. Bai, geixenak nik uste aldatu diela, arategi tradizionala izatetik pixkat zukalde mundura bai pixkat eta... Hori da. Karo, gaurkoan, onera ekarri zaitut, eskatzian, nekin sukaldatzera. Orduan, hortan jarriko gea. Kontatu dizu, gibela prestatu behar degula, eta ni gibela pixka bat, beste buelta bat ematen saiatuko naiz, errebozatu moduko bat eginez, bai? Bitartean, Andoitzek prestatu behar du estrogonof saltxa, bai? Ez da gure ingurutako saltxa klasiko bat. Ez, baina erra da. Bixia da, eta nik usten dek gibelari emango jola alako puntua. Orduan, bueno, hortan jarriko gea. Zu nahi bazu tipulakin hasi, eta nik gibelakin hasiko naiz. Badakizute, gibela, bueno, gaur Andoitze gainera ekarri digu, ondo potxolo, hola moztuta, Bai, elegante, pilete elegantia. Elegantiak, hoi da. Eta nik egingo detena da, hola, zerrenda moduko batzuk, eta hauek pasatuko ditut. Irinetatikan, arrautzetatikan, eta ondoren egin dugu, ogi arraiatua, perrexil pixkatekin nahaztu. Bueno, ikutxua. Bai. Hola, ikutxu fresko, berde hori. Ikusteko bepolitxa. Hori da. Orduan badakizute hemen zuntza bat badaukala gibelak eta hori komeni dela moztea eta horregatik haituko geha olako zerrenda hauek egiten. Eta, bueno, ikustezu majo, Andoitze kutxilloa ondo dominatzeula baita. Bueno, bai, ondo zorroztuta baldin badao, ba. Bai, bueno, ez dakiba, igual, beti azten zait hoxe, gero azten naizenen komeritan ibiltzen naiz, Zuk Andoitz, sukaldaritza ikasi zendun, eta gogoakatik edo beharrakatik ikasi zendun. Ez, pixkat Dublinen egon nintzen. Ara? 2 urtean bizitzen, eta sukalde baten lanien, bueno, platuak eta hola garbitzen. Bai, marbito jaztea ditu. Eta, bai, gero jati asko gustatzen gat. Orduan hango ambiente ikusitxa eta ez neukan SB ikasitxa, eta bueltan esan eban, arategixakin lotuta, sukalde asuntua ikusten eban aurrera zoiala da esan. Sukaldaritzak ezi bihot, gero arategixan be, nire toketxu emoteko, plater prestakoak sartzeko, eta hortxe. Piskat ikusitzen duen ja, bazetorren tendentzi hori, ez da? Nik usten dut, azken finean, demorak aldatu indiala, eta, bueno, denok dakigu ez, sukaldean gerozta demora gutxigo pasatzen dugula, eta demanda hori badagola, ez da? Plater prestatu horiek, ez? Ontziratutako plater horiek. Baina ni, klaru neukan, hori etxien bezalako platerak izan bizi. Kalidadezkoak eta
Eta, hori, zeuk etxean itzen duzun bezalakoak. Berdin, hori da. Guk hori jandegu etxean gainera. Nik usten dut, ez, zuk etxean kozinatu kozon, amak, amonak. Bai, amona zan oso. Zorteko ari. Bai, amona bai. Karo, eta guk horrela dastatu ditugun plateroiek berriz ere bestei bueltatzea, nik usten dut, edozin sukaldariren, desioa dala. Hori da. Bueno, eta Dublinen zemuz jaten da, Andoitz? Oso gaizki, neska, oso gaizki, baina benetan, nik alusina bineban, porque ez da bezukaldi erabiltzen. Eta ze ikendu eba? Han mikroondas eta labia, baina terrible, benetan, benetan da. Fast fooda eta lehenengo hamburguesak eta ketchup eta maionez eta hori dana, han probo Eta eskerrak, han probo zendunik, zekero sukaldaritza ikasi zendu. Hori da, hortak hori ondo, etortzea orduan gauza ez ainonak probatzea, noizik eta behin. Hori da. Bueno. Eta zuk han jatetxe batean lan egin zendun? Bai, bankua zan. Banku handi, baina gero kriston katerina zeukan behian. Ara, ikusi? Eta emuten ginen jaten, 1.500 pertsona inguru. Bai, sukaldare pila bat zeuan, eta hori, eta ambiente oso ona. Eta niri oso ondo zain duzuzten. Platerra garbitzen eban, baina oso ondo zain duzuzten hanbe bai, eta hori, ikusitza dana, ambientia ekipuan lan itxia be, guztabin jaten, bai, zer dan. Eta pixkat dana lotuta esan, sukaldaritza ikasi biot, eta zerta bindan, de pleno. Bai. Karo, nik usten dut hori ere gertatzen dela, ez? Gurasoek arategi euki dute, zuk ikusi diezu lanean betidanik, eta karo, bakarka lan egitea gogorra da baita ere. Bai. Ez? Nik usten dut hori askotan... Alde berian politxa, baina gogorra. Bai, baina, eta taldeko lan hori ikustea ere, ez? Sare hori... Konta eguzu pixka bat, zu harakina zea, sukaldaria zea, baina egia da, harakin, talde bat edo, badezutela pixkat, sare hori sortu dezutela. Eta bostute dugu, Gipuzkoako harakin batzun artean, Ederto izeneko talde bat, hola dano batera, oiaskua, txala, txarrixa eta beste gauza asko erosteko danon artean, eta horre, talde politxa sortu dugu eta oso harro nago bai talde hortaz. Hori da, ez? Azkenean... Azkenean zuk esan duzuna, ez? Talde bat sortzia eta danok batera jutia eta politxa. Karo, lanerako ere, babes hori edukitzea, baten batek, ez da, bai merkatua pixka bat kontrolatzen dezun einean ere. Erosketa volumenak handitxua egiteko danon artean, eta, pixkat horrekin jolasteko. Hori da. Ze garrantzitsua da, garai berritara moldatzen jakitea. Ez da bestek. Hoxe importantiena bestela. Baina, gurasoak hor, olio pixkatek herri. Gurasoak hor pozik egongo dira, jarraipena matei ezulako baita ere, ez? Bai, supongo ez. Ez dizu esan, euskaldunak gea, ez zaizte hortaz... Neube hor ibili naiz, dudekin, bai, duda beuki ditut, baina, ja oso klaru deukat. Arraitxu biotela, gainera hemendik gutxira be aldaketak egongo dira, Eurape jubilatzeko bidian da bizte, eta, badaukat horre idea batzuk edo... Ez da gutxi, orduan, gurasoa jubilo barbalin bai eta zu, arategian frente utzi bali mazaitxue, ja hori konfidantza handia da, Bai, konfidantzia lortu dut, hori egitxa da. Ondo, ez da gutxi. Bueno, hau pixkanaka jutea berotzen, eta nahi bazuk bota lasai tipula eta jungoa bere hortan, porque hemen bakizu, zuzeneko hontan, gauzak bere ritmoa eukitzen duela, eta xoabe, hori da, gatz pixkat eta behar dezuna. Nik otako bate bai emango izut, holaxe, eta xoabe, egiten jungoa, ez da? Hori da. Bueno, gu aigea, kontatu dizuet, alde batetik egin duguna da gibela moztu, zuntz gogor hori ekiditeko, ze badakizute ez badezute mozten, goratu egiteala eta pixkat, gelditzen da forma eta itxura arraro xamarretan, eta irinetatik pasa ondoren, arrautzetatik ari gara pasatzen. Eta gero, gure ogia arraiatu hau, perrexilarekin, ikusten dezu zein politia geratzen den, hau ere, egin genezake, ziazer batzukin, nahi izan ezkeo. Baina, perrexila barra izaten dugu, guk gure baratzetan eta
etxeko balkoietan eta hori aprobetxatzek ere, ondo. Bueno, Andoitz, eta zuek sukaldean zu hasi zinen eta harategian zehintzen duten, sukaldea montatu? Bai, bueno, bizu zeukon ipinitza, hori tripakei batzuk egozteko, eta mingainak eta hola egozteko. Bai. Eta bai, hori da, ipini ginen pixkat lavabakila batidoria, eta bizukin jarraitzen dut, ondiokan. Bueno. Eta bai, mendik gutxita ja, labia bez hartu bihot. Bai, ze importantia, labetxo bat. Beste toketxo bat emuteko, eta bai, importantia. Bai, gaur egungo labeak gainera, karo, akaso sukaldean ibiltzen dana, etxeko sukaldean, labeak funtzio batzuk dauzka, baina labe industrialak egia da gaur egun denetik egiten dutela, vaporea dala, ez dala, lehortu, eta egia da joku asko ematen digutela sukaldaritzan. Hortaz, bueno, eta zu kozinatzen zein da gehien disfrutatzen dezun platera, adibidez, Andoitz? Gehien disfrutatzen? Te karo, nik, ez dizuet, berari kontatu diot, hasi aurretik, baina guk elikaenea iriki gendunean ni Ordiziarra naiz, eta hemen Bergarako elikadura ohiturak nik ez dakizkit. Eta sukaldean hasteko, sukaldatzen, igartza arategira jun nintzen, zehango karrilerak mundialak ziela, eta baziela, eta probo, enbarko itxo. Eta antxe, bili nintzen, zura mazautu non, oso, nola da zura man izena? Alicia. Alicia, hori da, Alicia ezagutu non, oso simpatika, zondaten dituzikon, eta etxera eraman itun, eta gozatu genitun karrilera horiek egia da. Posten naiz asko gainera. Bai. Ikutxu hori ez da, benetako sukalde hori, zapore horiek. Kalitatezko produktua, etxian bezala inako saltza bat, eta bere kokzio puntu... Eta bere denbora. Bere denbora txuak. Hori da. Eskerrik asko. Hoi alda zure plater kutxunena, karrilerak edo zein da gustona kozinatzen duzuna? Igual kroketak bai, Kroketak, bai, Kroketak, bai. Ez ze aspertu kroketak ikez guendik? Ni aspertu nintzen begaraien, bai. Bueno, masak itxea, gero ja polea eta hori esan beste, masak, masak. Masak, bai, masak itxea. Bai, bueno, ez dakit. Ez daukatola plater bat esateko, ez da. Ez zea holako, bueno, danakin guztua eta konformatzen zea eta... Baina egia da, bueno, plater prestatuetan ere, hainbat eta hainbat, bueno, ez dakit, kateori esan o nola esan, baina badare ezberdintasun makina, Asko. Zuek nola lortzen dezute azken finean plater horiek, bueno, etxekoak bezala izatea? Ez daukate kontserbanterik? Ez daukate ezer ez. Eta egia esan osagaiak, bueno, zuk hasieran esan duguna, ez da, kalidadea alde batetik bada. Produkto freskoa. Produkto freskoa. Eta gero guri abatidoriak ematen duzku bizitza ondisa. Bai, hori da. Azkenien askar osten bozu produktua, emoten dutzu biziraupena doblia, seguramente. Hori da. Eta horrek emoten duzku, guk itxen duguna da produkzio txikixak eta aztian saldu. Hori da. Nere ustez, hortara iritsi nahi no. Hori. Azken finean, askotan, bueno, lineal baten aurrean zaudez, edo denda batera zoaz, eta zuk produktua ikusten dezu, eta nik iraupenak irakurtzen ditut, ez? Hori da. Eta 2 hilabete, eta nik esate, Jesus, 2 hilabete hor plastiko neoteko, ez daki banei asko tentatzen iten, Baina jendiak hori eskatzen dugu, askotan. Bai. Baina, neupe pentsatzen. Noski baietz, hemen denetik dago, denetik egon behar duta, ondo dago, baina, karo, sukaldariak garenok, nik usten dut pixkat mestidati garela, ez? Horrelako... Dudabarik. Eta orduan nik hori da somatu nuna, ez da? Freskotasun hori, ez bakarrik produktuarena, baizik eta saltxa hori, eta zuk esaten dezun, elikagai hori freskoa dagoela, kozinatu berri. Azkenean, etxean ere kazuelan, makina aldiz utzi ditugu hor, 4 egun ere lasai asko, ondo kozinatutako gauza bat, ez, ozkailuan gordeta. Orduan, bueno, entenditzen geha, Andoiztan orduan, entenditzen geha. Kutxarratxo bat pasako izan? Bai, pasako izan. Hortxe. Herrik asko. Bueno, gu hemen gabil, ni hemen rebozatzen, Andoitz saltxa prestatzen, ikusten dezue, osagai arrarorik ere ez daukagula gehiegi. Esan dizuegu saltxa pixka berezia izango dela, baina ez dauka misterio handirik. Tipula pixka bat erregosi egin behar da,
orain gainetik txampiñoi batzu jarriko izkiogu, eta gero saltxa nastuko ditugu hainbat gauzatxorekin. Bai? Nahi badezu hemen txampiñoia botako izkiogu, kola pin-pan-pan? Minuto pixkat. Venga. Hasizu, tani jarraituko zaitutu haintxo bertan. Oso, ondo. Ondoitz, eta berriketa batzuk sartu behar dituzuela, karo, abatidorearena kontatu dugu, baina nik ez dakit. Bai, esan. Abatidorea jendeak ulertuko ote duen. Bai. Euskeraz ez dakitola esaten dan be, Ez dut uste hitzik daukeunik, oain dio, ola euskal zaindiak ez dut uste abatidore hitzik jarri dionik. Zuek ulertzeko abatidorea da... Oskailu azkar bat. Oskailu azkar bat, potentzia handiko oskailu bat. Orduan, lortzen duena da oso denbora txikian, elikagai bat oso beroa dagoenean, temperatura hotzetara eramatea, bai? Etxeko leio ondoan ez usteko, batez ere, bai? Eta abatidoreak ematen diguna da hori, freskotasun hori mantentzea. Eta zuek, hitzein diazu berrikuntza batzuk eukiko dituzuela eta... Zuen berrikuntza nagusiena zein izango da? Hortan nabil. Igual ez digune, kontau. Hortan nabil ondiokan. Bai. Gutxi gora bera badakin nondik jokoten, baina ondiokan ez dut dana perfilau. Bueno, orduan pixka sorpresa izango da. Kontzeptua antzegako izango da, segiduko produktu freskuakin, araiakin, oiaskuakin, txarrixakin, eta gero hori, plater prestatua ipiniko, eta hori da pixkat nik uste gorantz pungo dan asuntua. Gama pixka bat akaso zabaldu. Bai, hori da. Jendiak azkenian nik uste hori eskatzen dena, eta gu hortako gara, ez da, ne? Bai, hori da. Bai, ni elikaenean ere gu horrela ibiltzen gara, ez da? Jendeak zer nahi, guk erantzun, eta... Hori da gure lana sinpenian, ez? Ez daukagu beste zerein guk gure sukaldetan. Hoxe. Bueno, zuek egia da, produktua kalitatezkoa esaten dezutenean, saiatzen zarete baita ere Andoitz, gertuko jendearekin lan egiten, ez da? Dudabarik. Bai. Eta ze produktu mota, adibidez, sartzen dituzue? Adibidez, barazkiak eta, saltxak eta egiteko... Bueno... Hori da, ez? Adibidez, karrilleran saltxan. Bai, hori da, karrilleran saltxan. Bai, dana fresku erosten dugu, Bai, hori da. Kipulak, zanauritxak... Gertukotasun hori ere zaintzen dezute. Bai. Bueno, Bai, kalidadia azkenian eta gertutasuna, ez? Hori da gure... Marka? Bai, marka, hori da. Hori da, marka. Bai. Kozineroi oso gaizki etortzen zegu gure burutaz ondo itzeitea eta azaltzea, holako gea. Bestena esateko eta kontatzeko erresa izatea, Hori da. Baina, kosteiten zegu. Egia da, nik usten dut, horrelako konfidantza duen arategi batetikan, produktu on bat ateratzea lortzen dezunean, jendeak ja hori... Jendeak asko eskertzen dut, eta bai, gertutasun hori eta oso politxada. Garai batean, han erosi duten emakume guzti horiek, orain bere seme alabentzako, plater prestatu horiek, edo esan, juntza izahuntza, zatikan ez dakitzenek itxeu hola, eta Andoitzekoen kozinatu iteu, eta... Hori oso polita da, Bai, ez da? Ze ondo, holako proiektua... Hori da nire lanan alde honenetarikoa esango nuke. Bai, bueno, txarrena ez dut kontauko. Orduak eta... Bai, baina asunto horre aldatzen junbidaben ikuste. Bai, azkenien nire proiektutako bat, seguramente da larun batetan iztia, bai. Azkenian, denborak aldatzen doi, ezte? Bai. Eta pixkat... Eta beharrak ere, bai. Hori da. Azkenian ez da lana. Eta, bueno, gero depende ze ekipo daukatzun, ekipo onditxo bat daukatzu, igual, zabaldu lehiketzu larun batetan, da jolastu pixkat. Rotazio batzuk egin, noski, bai. Ala izaten da, bai. Nire asmoa ez da ekipo asko onditxo behitxia. Txikitasunean betire, hola goxo. Ondo. Eta orduak eta hori dana nik uste geizten jonbiala. Hori... Bai, gure gurasoak ordu asko lan indakoak dira. Bai, nire gurasoak lehenengoa nahi da bena, neuke hori itxia. Bai, ez da, nik uste beraiek ja ipairatu dutela beraien barru zer dan horremeste ordu sartzea. Neupe bai, azkenia, urte desente noia. Bai, sukaldean nik uste denok pairatu ditugu ordu asko sartzea. Bai. Pasatu jazu mesedez tomate saltxa. Bueno, estrogonof saltxa, ez dauka misterio handik esan dizuegu, hau Rusia aldeko leku hotzetan dator, tipula txampiñoia guk tomate saltxa txukun bat jarri behar diogu,
Eta tomate saltxaren gainetikan, botako diogunela gauza pixkat, ala arraro esotikoa, ziapea izango da. Pasaidazu baita ziapea. Hau dana hemen jarri. Ziapea niri ikeragarri pila gustan zait, zuri? Bai, bota zu. Goiarakada pare bat. Hemen zuen gustura. Gutxi somatzea nahi badezute, gutxi bota. Geixiago nahi badezute, ba geixiago. Eta hau, nastea da pixkat gakoa, bai? Hori hortxe utzi nahi batzu. Karo, guk hemen dauzkagun ontzi hauetan zaborra ikarri hori. Bai. Zuk jarri dituzu hor azalak, erakutsi kamarari ze azal dauzkazun hor. Tipula eta txampiñoi azalak dauzkau, eta hoiek ez ditugu botatzen. Hoiek gero salda baterako erabiltzen ditugu. Gainera hemen, bueno, elikaenean badakizute, gauza hainbat ekologikoan ekoizten direla, hemen ingurunean, eta guk hoiek aprobetxatzen ditugu azalak eta. Oso importanti hori. Orduan, azkenen gure amonak eta baserritan hoxe esaten zuten. Hemen asuntua ez da gutxi gastatzea, gutxi botatzea baino. Hori haitxa beti esaten duzta. Hoxe ba, ikusi bestela. Bai. Bueno, honek ja usaia bauka. Hau, pixkat rebajatzeko, normalean beraiek esne gaina erabiltzen dute, baina guk gazta freskoa erabili behar dugu, bai? Gazta freskoa eta horrek ematen dio toke hola... Kalidade askokoa gaina. Bai, lehen probatu. Brutala. Jarri, venga, beste goiarakada pare bat, hola majo. Honak epangotzak, kremosidade... Hori da, eta saltxari, tomate saltxa bixian, hola, nahiko bixia indet. Zenei ez gustatzen azukrea botatzea. Orduan, nahiko, bai, potentilloa gehatzea, baina ikustezu ez. Kolorea ere hartzeu, eta, honek ez dauka beste misteriorik. Bai, zu motelean pixkat, ere iozu honi, hola, beste vuelta pare bat, eta hau prest daukagu. Usaina dauka, ikaragarrixa, Bai, eske gauza sinpleak batzutan oberenak izatea. Orduan, hau prest daukagula, urrungo pausoa izango da, gure gibela frijitzea. Bueno, Andoitz, biharrentan da, jalasteren platatzea, platereratzea. Baina lehenengo jakin nahi dendik, hemen gaur txalakin nahi gabueltaka, eta zuek arategian zein da gehien saltzen dezuen txal mozketa zatia edo... Vale. Xerra? Xerra, nik uste bai ez, xerra. Gixaua gero eta gutxi nik uste. Kozinoen bardata, claro, kozinoen bardata, ordu behitu, hoi da, claro. Bai, sukaldauta ipintzen mozu, seguro gehiago salduko zala. Hoxe. Eta bai, filetia generalian, eta geixen bat, hori, aragi pikaua. Aragi pikaua asko. Aragi pikaua. Ni jakin nahi nuke, ea gaur egungo umek ikasiko duten... Hoxe da. Aragio murtsikatzen ikastea. Nere galderia. Bai, ez da? Kuriosoa da, Bai. Guk hemen ikusi dezu, frijitzen bukatu dugu, gurinarekin frijitu ditugu gure, ez dakit nola deitu, tiratxo, gibel tira kraskari hauek. Hori da. Gurinak egiten duena da pixkat, aguantatu ondo temperatura eta gainera ematen dio alako zuk esan dezu lehen, Bai. Frutuleo ikutxu hori. Eta, horiek pixkat paper sukagarrian jarri, bai, olioa bereganatzeko, eta ia laster platereratu egingo dugu. Ekarri bada platertxua, hemen jarriko gea. Zuek gainera, jaro, arategian saltzen dituzue mozketak, xerra, plantxan, pinpan. Aragi pikatua, danak hamburguesak eta bolak eta albondiak eta iteko. Eta gero, nik bauka lagun bat argentinarra. Betxu. Eta, karo, bea honea etorri zan, bea ere sukaldaria da, eta beti esateu, eske, karnizeria juten naiz, arategia, eta beti eskatzeizkiet, pikaina eta zea, eta baino hemen, diferente mozeizkiau gauza. Oso diferente. Pikaina gu ontxe hasi da jendia pixkat eskatzen, hola, kanpoko jendia normalian. Hori da. Eta gero entraña, neuri asko gustatzen jat. Neri ere bai. Hemen ez dauko itxura, baina Argentina esan duzunez, Argentinan asko horaten da. Tiran egiten dute, eta bai, karo. Chimichurri saltxakin. Bai, zoragarri. Bai, netako oso goxua dana. Eta... Horre ikasteko daukeu, Bai, asko. Nahi gustatzen zaizkitolako gauzak.
kanpokoak ekarrita bertaratu, eta... Hori da. Oain danak parrian ibiltzen diela gainea, eta kanpinean da. Horako gauzatan. Bueno, guk horrelako errezetatxoa nahi izan dugu jarri, Andoitz, zuk jarriko aldezu hori, hola, oe modura, tomatian ala dezu. Bai, igual tomatian, hoi da, hoixo beha, bale. Eta horregatik ekarri dizugu gaurkoan olako platertxo bat. Gibela, ez dala gauza bat hola etxean erreza jatekoa, akaso garai batean ikasi balin badezu bai, baina, bueno, gaur egungo gazteak akaso ez dute jaten. Era hontara, bere kraskari horrekin, buelta bat ematen dio, eta saltxatxuak egiten du bizitasun puntu hori ematea. Orduan, guk ikusi dezu, ez dugu, nik usteet kozinatu baino itzein nindola. Gehiago, bai, iruditzen zai. Oso gustora gonga, bai, egia da, Eta beste kozinero batekin beti gauzak dira, harina bat, Oaine fregatzea eman ningoet, ez zazula, pentsa hemen dana danik, Hoxe hori ninbida, bai. Hombre, karo, bakizu jende korreatik ez dola kozinatzen ez da? Bai, asko. Gainera entzune aurrekoan, jendiak ez da bela etxian arrotza frigituak itxen aurra etxik, tukaldia ezikintzia etxik. Karo, eske gero frontalare pasa inmarrazeok, Zea, zipristin du hemen india hau, baino, nora hildu bigabanen, nora. Ai, bueno, ez daki unua iritsiko gehan. Gu momentuz hor gabiltz, biok sukaldari, biok bertako produktu eta bertako platerai gure ikutu emanez. Jendea goxatu nahien, eta, bueno, hori balin bada tendentzia eta hori balin bada egin beharrekoa, ez da, intxerra, ez da? Ez da. Bueno, ikusi dezuek, gaurkoan plater erreza, igartza arategitik, Oxirondoko azokako eskatzi ontara.